Egon zara inoiz lehiatzen lehiaketa baten? Ni joan nintzen buru berora adibidez. Benetan? Bai, zehorre egiten zuten... Bueno, bai, famatuen eta hori. Bai, dena dela. Bueno. Bai. Gainontzean... Lagunak eskatuten eude bai, zeure borondatez? Borondatez, baina... Gisa honetako lehiaketa bat, edo... Neu ez. Ja. Diruarekin beti esaten dugulako, zer ingo zenukezuk diruarekin? Ari gara etengabe beste galdetzen. Zer ingo zenukezuk zeuk benetan diruarekin? Sakua. Daukagu sakuarekin. Esaten dalako, bidaiatu, nik lore sortan handi bat erosi, lelauko gauzi, Autoparia. Autoparia. Zer gehiago? Afari hon bat bai. Begira, nik esaterako eraikiko nuke estudio txiki bat, etxean, bai? Bateria joa izateko. Bitu? Saltzitu zehalako kabina batzuk eta oso garestiak, etxean, bizilagunai eta embarazu egin gabe. Autoparia hori ere. Bai, nik igual gero azalerako zozer. Dinot, masaji edo. Ez duzu behar eta. Masaji, hori, baina ez tratamentu. Ez, horrela, zista ez. Titi, habla masaji edo. Titi, hori bai. Ondo, bueno, galdera, eurek dira protagonistak, datazela gure lehiakideak. Irene eta Ibar, Beñat eta Nerea, Itxaso eta Mikel. Zista ez, titi. Titi, Saulan, bat ematek Irene Imarrolan kapritxoren bat, edo masajion bat edo. Masaje bat beti ondo, Masaje bat beti ondo, Irene. Bai. Haulan jarri kandela usaintxu dun bet eta... Non? Ondo. Ze? Zentrua, non diot, masaje zentrua edo. Non? Galdera bihurria. Non, zentrua. Zentrua. Ezagit. Aldan lekuen. Aldan lekuen. Zaterako joan Tailandiara oporretan. Bueno, a ver, hainbeste ez da beharrezkoa, ez da. Masaje hartu eta vuelta. Egun berean. Irene Aimar, eta hablan, zeuentzat autopari bat izango zana? Ez dakit, igual, zeozer bildumaren bat egiten duzue, edo zeozer gustatzen zaizue, edo... Irene, ez du oso mendizalea zen duzu. Bai. Baina, bazkari batekin nire konformatzen naize. Non? Bai. Hola, txuleta goxo bat. Bai? Aragia. Ondo. Zeure lagun honena izango bazinez, zeu parituko zenioko zeure buruari, Aimar? Nik bazkari hon bat. Oita ere? Bai. Eta, menua? Menua eateko zagar da hoi fijo. Bai? Eta gero ja jateko ja, bueno. Denatik. Bueno, borretara gatoz. Dena ongi etorri eta. Bosgarren saioa zuentzat, Irene eta Aimar, 500 euro eskuratuta. Momentuz final bakarra. Bai. Horrek utxe egiten digu besteak beste programak bikain ari zedetelako burutzen. Bai. Gomendio hori da. Indarrak eta pizkaban neurtu? Gomendio barik. Ezakit. Bai. Bueno, a ber, kale mukatu behar deune. Ja. Bueno, zu saiatu puntuak irauz. Irene, bai, gozatu asko, ongi etorri gurera. Segi horretu. Beñat eta Nerea Gabon. Gabon. Hauek finalik ez dute jokatu, besteak beste, Beñat eta Nereari direlako. Urrezko finala jokatzen. Bai. Bitik urrezko galdera bi zuzen erantzun da. Pleno momentu. 2000 euro? Ez dira txarrak? Ez, oso ondo da. Oso ondo da. 2000-ara jauzi hori eginda, beste asmo batzuk baditugu buruan. Ari garelako hori galdetzen. Baina zure buruari zeo pari. Esaterako joan futbol partida bat ikustera. Hori bai ez. Eta pensatu ere. Fitxan, ala ator, zehaztuta. Kirola gorrotu ditu, bereziki futbola. Ni futbol partida batean ni joa ez da horren dut ere, ez. Nik horretza. Bueno, bai, zapatak, elurbola bat, ni beste neure bururi elurbola bat oparituzat. Bale, ez bola bat nire hortan, ja, dekoratzeko. Ez. Ez diguste bidai bateako, horako zer. Bueno, ondo. Nora. Ba, ez dokit. Uzartze dituzu bidaiak eta isialdia biologiako adarrarekin eta... Bueno, gehiara toki batzutan gustatzen zaidela, igual parke natural bat edo belin badago edo jutia. Zina bizitatu duzun bat horrela oso polita? Gutxi. Bai, ja, hortarako behar da zaku bat. Pagoeta. Nerea, non ezagutu zenuten elkar hori ere polita, ez da? Kofradia bat aipatu hemen. Donostiko aste nagusian, biok apuntatu ginen, apuntatu hasi ginen kofradia berean, eta ja lehenengo gunetika Piratetan? Piratetan. Lehenengo gunetik parranan ateatzen, jarretzeu gaur egunera piratetan batera goten, handikan lagunak izatea,
gero pixukiak izatera, eta... Etorri zarete miluzeko zakua abordatzera. Hoixe. Ari gara pixkanaka. Ondo, ondo. Pixkanaka. Zartean. Ze sentsazio nahi izaten da, bat begiratu eta, hau bai, hau bai nire lagun. Itxaso Mikel, zuek lankideak? Bai. Baina elkarra baita eta, hau bai nire lagun. Itxaso nondik? Bai, bueno, ni Anoetatik nator, baina Iruritan bizigea, Elizondon lan aite duelako, lanbide heziketan, lanbide eskolan. Eta bertan ezagutu ginen, iraien ziklo berdinen emate deu klase, aurrezkuntzako zikloan emate deu, eta holaxe, bai, ondo. Mikel, zu Donostiarra? Bai, berez, etorri batzan itxasun pixukidea. Bai, Jorit, agur bat hemendik. Ez tala animatu gauro beagatik ikuste genuen. Ondo dago, Bai, baina lotxati xamarra da. Lotxatu iten da telebiztan. Ez da usartu? Horain etxean ere almohadarekin. Ostegunen esan, nor apuntatu behar da, eta nor da lotxa gutxi da. Atxe Mikel! Antxe Mikel. Mikel animatu zitzaiten. Beti prest. Bueno, esan dugu lankideak eta lanbide heziketan eta ze moduz da, kontua? Bueno, lanbide heziketako justo gure eskola, Elizondoko lanbide eskola nahiko egoera kaskarren dago, eta ordu nahi gea eskola berri baten aldeko borrokan, horregatikan kamiseta hoi. Erresistentzia kaxa bat eta ipatu. Bai. Zakua eramango bagenu, bueno, ekarpena nahiko geniokelako bertan aurre ematen nahi gean ekimen guzti hoiei, ekonomikoki. Orduan basabiltzatea portxu bete mugitzen be bai, zer beharko zendukete asko? Bai, bueno, batez ere inguruko jendea mobilizatzea eta bada gure lanbide heziketako eskola da Nafarroko bakarra, uste euskeraz bakarri dagoena, eta orduan jende asko juten da herri askotatik. Beste borroka batzuk ere biltzen dira hor orduan, ez da? Bai, osea, ez dala bakarrik ez dutela eraiki nahi eskola berria da baita, de eredukoa dalako, baztan bidasoa justo landa ere moa dalako, orduan, bueno, horre bai mezu gehi daude. Eta orain gainontzeko miluze guztiak, jo, bagut dirua guretzan nahi genuen. Baina biajatzeko eta ordu honak iteko ere bai, Ba, Itxaso eta Mikel, atiek zabalik, guretzat plazer bat, zuek hemen egotie, ongetorri, sorteon. Erne, gaur, miluzeko erresistentzia kaxan, 11.990 euro. Pasondo! Eta publikoa, zuen ikastetxaren izena? Haupa, iruindarrak, eskerrik asko berritzen etortzeatik. Kompainia honean hor platoan, Ondo. Itxaso Mikel, zuek hasi? Zertan? Gu potokumetan. Ados, bertxotan zuek. Irene eta Aimar, zertan jarriko ditugu? Etribuaren berbak? Ados, ikusi-makusi beinatetan erearen. Erdo? Zora garri. Irene, Aimar, sinonimoak eta? Bueno... Ondo, eguneroko gauza. Hoi da, Bai, beharko. Ondo, gaizki, horiek ez dira, adibidez, sinonimoak. Eta laguntza hori hartuta, hemen txeberbak. Demora, Irene, ergela. Zokormazoa. Ergela, Aimar. Txoralda. Txorakeria, lapurdin. Pitokeria. Larrua jo. Melaskatu. Ergela. Txoralda. Txorakeria, lapurdin. Pikoteria. Pitokeria, bai. Larrua jo. Txotxegin. Ondatu, alferrik galdu. Melaskatu. Gehiago, zuberoan. Aboro. Hil. Odolkia. Ergela. Aimar. Txoralda. Txorakeria, lapurdin. Pitokeria. Larrua jo. Txotxegin. Ondatu, alferrik galdu. Melaskatu. Gehiago, zuberoan. Aboro. Hil. Kalitu. Egoskorra Gipuzkoan. Zokormazoa. Eta motola. Odolkia. Odolkia. Motola, odolkia. Odolkirik ez. Amen, komentuz. Ondo bizia behar dugu, Erto, danak egun pontu, osondo. Odolkiz edo gauza bat, gero eta guzturu gauzatu dutena. Ona. Odolkion bat zuek edo karamelo batzuk? Ez, neko odolkia, txoixoa, ordeazpikoa, dana. Bueno, batetik, sortzira... Gozokiak. Gozoki batzuk. Piruleta, azukreko toia, gominolak, gozokia, txokolatea, donuta, patata frijituak, krispetak. Donuta. Bost. Azukreko toia. Bi. Gozokia. 3. Krispetak. 8. Patata frijituak. 7. Piruleta. 1. Txokolatea. 5. Gominolak.
3. Donuta. 6. Azukre kotoia. 2. Gozokia. 4. Aupa! Ondo beneak! Oso ondo. Begira da ondo zorroztuta beti hor, klaktonari begira erne. Ezkenean. Eta hor, onzia Oso puntu. ondo. Oso ondo. Oso ondo. Hala, diogu normalean. Eun. Beste hainbeste, ez da? Txirritatxo, zagutuko duzue, abentura asko, Bai. Naiko kopetilun edo, Zera? zaharkituta dagoelako ustean. Txirritatxo bera. Zaharkitu edo zahartu egin dela, bintzat. Ez da berdine? Egia da. Uste dut bertsoa ikusita zahartu egin ote den. Itxaso Mikel. Hemen txegitzak eta oinak. Larun bat gauez alde Zarrean. egin genuen Gau pasa. erritmo honi gogor. Eustea. Jada ez da hain Erraza. faktura pasatzen hasi. Dela. Atzo gaueko Desfasa. eseri ala logeratu. Naiz. Eta 5 geltoki. Pasa. Bo! Zahartu egin ez da. Zaharkitu baino zahartu. Bai, eta... Ez da? Ia itxeron, itxaso Mikel zer. Ondo, Ondo, nahiko ondo. Eun, beste Eun eun. beharko. Beste Venga, eun. Venga, aupa! Baina? Jode, konforme. Zarki gauze oso nada? Zuk 5 geltoki ez dituzu pasatzen. Ondo esna. 5 geltoki ez ditut pasatzen, eta pasatzen manai gero buelta. Eta listo. Noski ba. Ondo. Irene Aimar, parranda luzeak edo motzak? Bueno, denetik. Bai, ez da, errimo guztietara egokituta. Egokitu orain ondo imintzietara, bainatetan ere bestaldean. Lehenbiziko ronda, animo, Bi aldei. Depora. Aimar. Jan. Bokata. Bokailloa. Bokailloa. Baget. Ogi barra. Txapela. Txapela? Ogi, txapel... Txapelosa hundia. Kuskur. Txapelosa hundia? Lotu kontzeptuak, dikote? Boina, txapelosa hundia. Sukaldariaren txana. Bigarrena. Kotxea? Gidatu. Semaforoa. Semaforo gorria. Semaforo gorria. Ondo. Eta? Zerbait taktila... Igo gailua. Timbreajo? Igo gailua. Timbreajo. Bai, nerea. Timbreajo? Txirriñajo. Txirriñajo eta atea ireki. Bai, ondo. Interfonoa. Eta, fora. Vale, txapelosa hundia bokat... Txapela hundia. Txapeluna. Non? No, jangelan. Dan borrada. Eurovision irazte. México. Taco mexicana. Bai. Txapela hundi horrek. Txapela hundi horrekin. Aimarrek Mexikora eraman egin duen. Eta geroan, egia tako luzea oso, Kaso hontan. Dunu mitxura zeuan gehiago. Bai, ondo. Takoa, bueno. Beste biagoto. Berroina puntu, oso ondo. Sukaldari espezializatu ez da, Hori egia da. Nazioarteko sukaldean. Ondo. Belauntzan horrela. Bai, bueno, belauntzan tako gutxi. Pelotarako. Baina nerea, hartu leku batzuek orain. Itxasotan Mikel bestaldean. Bigarren erronda. Debora. Apa baina. Eseri, etzan eguzki hartzen, abdominalakin, crossfit. Ondo. Goma, pelukeria, pulsera. Pulsera bitxia. Bai. Eskumoturreko, bai. Ezkontzako lore sorta bota. Txikia, txampona ikurria bota. Fontana de Trevi. Bai. Fontana de Treviko turistak... Bikote batek... Eta gero, txampona bata eta eskatu egin behar da. Ia, txampona bata eta ze eskatuko. Desioa eskatu. Bai, itxaso, Mikel, bota desio bat. Zakura, emate. Ondo. Ez da esan behar. Bainat nereaz, bota desio bat. Ez da esan behar. Bai, orain bai. Bai. Loteria tokatzia. Bai. Hombre, zakua baino. Zakua baino. Orduan, segi loteria. Oso ondo, dana giruroina puntu. Bide bat, Beñatek
kirola gustoko ez duela eta abdominal hori oso ondo egina. Boetatik esatez, zain nahi zitu. Zema denbora, alakorik egin. Venga. Itxaso Mikel, zuen txanda orain. Irene eta Imar, bestaldean. Ondo ari zarete, Animo, iritsi berri ere. Denbora. Bai, Itxaso? Bai. Egan, txori bat. Bai. Izilik, Leiotikan, igeri, txori bat. Bai. Txori bat arrantzan. Ez? Eguzki hartzen nahi da norra bai. Udaberria. Lotu. Txoriak... Bigarna. Sega. Bai. Oso ondo. Gitarra, Kontzertu bat. Rock kontzertu bat jotzen. Dira. Abeslaria. Eta gitarista. Bai. Eta? Denbora dago, Denbora dago. Bale, egazti bat. Gabiota bat. Ez? Bota? Uretan ibiltzean egazti bat. Ondartzan, txori bat. Diru... ez. Zer? Bota. Bota, txori bat? Txori bat. Arranoa, belea, belatza, enara. Lorea. Horia. Bai. Txori horia. Zein? Zein txori horia. Kanarioa. Kanarioa. Artu lekuen. Gero kanarioak oso abeslari honak diete, bai. Eta orduen txori jarrezten edo, bai. Uste dut egin dugula bidaia Kanaria, Duartetara, Bai. Ondartzara. Txoria eta... Ondo. Eroglifiko bat imintzio marruan. Bai. Tenekin nola, gero okurritu zait horia, baina gero. Ondo. Eta gero abeslari oso fineti ebe, bai? Ondo. Ezin da. Bi, berroine puntu. Ondo. Ezin dela abestu. Baina keinu egin, eta? Oroi hitzapena konturetu nahi oso zarkituta geratu dela. Gure amumako kitxesun dabala kontxorize kaizolan. Karo orain ezin da. Hobetu dugu, gizartean. Etxean, inork ez dago txoririk, ez da? Baituta. Da, okitxesun, bueno, jilgeru eta kanaizu eta oso abeslari honak diez. Bueno, jazta, oin berroi urte, Oroitzapenen kutsa itxita. Preskribite dau. Eroglifikoak. Irene Imar. Zemat, asmatuko ditugu? Bueno, salbatze deu, no? O bi, o... Bi, ez da? Bi. Lehenengo da, dator, hau pasuek, denpora. Sasi artetik agertu da. Messi gaztea. Messi ez? Ez da Messi. Lionel. Laburra hau, izena? Lio zarra. Ez? Lio gaztea. Lizarra. Ez? Lio Liorekin zailaue Leo Messi, Leo. Zein nahi dugu, lengue, Leoia. Irudimena behar zen bebai. Behar zen bai. Ia bat salbatzen dugun esan duzu eta? Bigarna, denbora. Urtero horitzen ditugu. Zer nota? Do. Bale? Loki. Ez? Ez. Hasi notekin. Dorre. Bai? Dorre... Pertsonaia? Dorre bikiak. Bai. Do, re, notak biki-bikingoa, dorre bikiak dira. Dorre bikiak. Biki-bikingoa? Baina, etzizean izena ateatzen, jode. No, biki. Iburu neuken, baino. Berroita garpuntu. Beinak, nerea, eroglifiko batzuk. Ondo? Bueno. Bai. Abordatzeko prez berriz. Ondo. Lehenengo da, denpora. Beldurrik gabe eman behar da. Pausoa. Oso ondo. Pau Gasol, saskibaloi jokalari hoia. Pau Usoa da, Pau Usoa. Oso ondo. Hau berriz kantari finak zira, Usoek, ez. Bai, ez. Besterik ez. Ez. Bainat, dakaka? Horrosibu, gainera. Usuek eta itxotxorizek, Bai, ez da. kotxera hartun daztakentzen bez. Bueno, bainat nerea, bigarrena, denpora. Gizon hori da. Mealoan. Asi akurtzen. Bale? Mealoa. Me nolakoa. Me urdina. Ez? Me urdin. Ez? Melomanoa. Ez? Me fin. Bai? Beste loan? Me fin loan. Memeloa. Memea, claro. Memea. Agertu
izan zaigu eroglifikoetan. Memeloa. Memeloa. Eta hau, bat ez erreakzio. Aurreko, bai, berroita puntu. Itxako eta Mikel, eroglifikoen aurrien zer, gogotxu. Bai? Bai, Beti. Bai. Ondo, ederto. Lehenengo bazuek, denpora. Ez dugu telebistarik izan, hasi irakurtzen. Luma, lu. Bai, Aroan, luzaroan. oso ondo. Hostia, Oso ondo. Lu, ma, marikez. Lu, izaro, irikez. Lu, zaroan. Oso ondo, lu, zaroan. Ondo. Ederto? Ia bigarrena, denpora. Bilera daukat. Arratxean. Arratxean. Bikain. Arratxean. Mikel begire, noiz, letran, arratxean, hau pasuek. Txaso, Mikeli ere utzi pizka bat. Egun puntu. Ni aktio hartzen. Zago presik. Iazki eta zazpikitxo bat. Ondo? Alpeetatik. Bai? Alpeetatik iritsi den zazpikia. Sushi jatetxe bat, bertan. Bai, Eta argi geratu da, esaten da. Sushia, gero eta freskoago hobe. Bai. Baina hilda dago aldi berean. Erne, jatetxearen izena, hilda sushi. Arrain freskoa bai. Bai. Baina horrela saltakari den arrainik ere ez. Ez, ondo. Hilda sushi. Eta bizirik, Migiluzeko eskuaren deia da. Barazo, hortxe. Aurrera, Migiluzeko eskua. Ondo. No, aurrera. Irene Aimar, induzketa lanetan zuek fin, A ver, buen gone bai. Urak handituta datoz. Hauetako zein artistari buruz idatzi du Jon Martin Etxebestek isilarazitako ahotsa liburua. Mikel Aboa, Lourdes Iriondo, Estitxu, Xabi Arlete. Lourdes Iriondo. Bokala? Ezta? Bai. Entzun? Aimar. Ranasko jundia horre. Bai, zehazki, 12, 16, 20 edo 24, Tracy Chapman handiaren ahotxean. 20. 24. Eske bi alizan dabi. Ahí está, bi alizan dabi, ondo. Tracy Chapman da, buah, ze ona. Gaur egun entzuta dut bebai. Entzun. Bokala. Hirugarren erronda. Hauetako ze herrialdetan du jatorria, padelak. Estatu Batuetan, Mexikon, Frantzian, Espainian. Frantzian. Estatu Batuak. Espainian? Mexikon? Bertan sortu zen, bai? Takoa eta padela. Aurrera, ba? Entzun hau ere? Agur siberua, bazter guzietako xokorik egerena. Agur sorlekia, zuriritzintenea metxiko zuenak. Bihotzan... Bueno, hauetako norena da, entzun dugun kantua. Hende dualde, Peio Hospital, Etxaun Iruri, Niko Etxart. Peio Hospital. Nikote? Etxaun Iruri? Bokala? Ia. Urak handituta datoz. Laugarren erronda. Eta hauxe aukera. Zakit, probatu nahi duzuen bikote? Ez. Irene Aimar. Azken erronda, adi da. Hauetako ze filmek irabazitu 2025 film onenaren Oscar saria. Anora, Emilia Pérez, Conclave edo The Brutalist. Emilia Pérez. Ez dakigu, Anora. Eta badakigu. Bagenekin. Bokala? Urak handituta datoz. Vale.
Badakigu, Zuk esatezu. Bota? Euri ugaria barnean, zikin asko ondartzan. And the comodine goes to... Beñatetan Nerea, ondo. Baina Nerea, bigarren eskua zegoenetik abiatuta, eta horrela dia, nora doa lumadunarekin. Hauetako zein borroka artetan nabarmentzen da Maider Carballo, judoa, kapoeira, taikondoa, jiu-jitsua. Taekwondoa. Hala. Kiroletan oso fin gaur. Oso. Bokala. Nahi gabe izaten ari da. Eta entzun? Haunditzen, hasi naiz haunditzen, txikia izanik, asko maite zaitut. Ba, nola duizun entzun dugun kantuak? Handitzen, txikia, txikia, txikia. Handitzen. Txikia. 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 Bokalik ez? Baina Nerea, aurrera. Gizonezkoen futbolean, Brasil da mundu kopa gehien irabazi dituena. Zenbat? 5, 6, 7, 8. Boa, argazkian, jokalari mitiko. 7. Errobatea? 5. Oso ondo. Bokala? Eta aurrera, Beñatetan Nerea, adimentsu dator, eta bertsio bat osatuko digu, entzun. Ingraritarrez nola bestela, keskarik gabe biznaizela, ai amatxo, ez dut azi nahi, ai amatxo, negua duzai. Noren bertsioa sortu digu adimentsuk. Zutagar, urtz, zea maiz, arlas. Esan du negua, ezakitzeko negua hoian data. No, baina ez duz. Venga, urtz. Urtz. Oski? Bai. Ez dut azi nahi, ai amatxo. Zeona. Pentsazun, zera letra da. I. Ez dakigu, Bazken erronda. Eta berokia. Non amaitzen da Doneiakoe bidea? Coruña, Santiago, Vigo, Pontevedra. Santiago. Ondo bidean. Nora doa lumadunarekin? Bokala aurrena, Bokala. O. Eta? Edo? Eta Gaixo. Bai. Bai, zatzuk. Beroarekin eta berokia... Bakarra da edo gaixoa, ez dakit. Zarra! Claro. Ai. Horrik itxe zegoen. Itxaso Mikel. Komo dinik ez? Zuena ere... Hortxe gongo daba? A ber. Ea ateratzen dugun? Bai. Baietz! Edo baietz! Oso ongi dagoela. Ela amaiera gero. Ela amaiera hori. Hauetako nor sartu digu adimentsuk Izaro Andresen limoi artean. Isma Pereira, Iker Muniain, Joseba Arginano, Jokin Aldazabal. Isma Pereira. Hala sartu du, bai? Bokala? A. Horrera? Guau. Guau. Ona, nola du izena? Entzun duguna bezariak. Dido, dildo, dudu, dodo. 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 Iseo eta dodo sound. Dido. Oso ondo. Buah, ze ona. Bokala? E. Itxaso Mikel. Ze koloritakoa da, Tolosako babarruna jatorri izenaren logoa. Itxaso bereziki, gorria, morea, beltza, urdina. Gorria. Morea.
Oso ondo. Bokala? I. Oso goiz ez da. Txoine. Bai? Zaiatu? Onespen bila da bilenak, konfiantza eskazia du. Aimarri daukaguntan? Talentua? Bai, Oso ondo! Gogoina! Eta markagailuak ari danok, 200 komodina itenek eta Aimarrek, 200 komodina Beñat eta Nerea, Itxaso Mikel 250 puntu. Zein da zuzena? Talde bat agurtu beharko dugu, ia berdinduta zoazte eutxi aukerei. Lehenengo erronda, Irene Aimar, zer dokazita? Oscar bat baino gehiago dituzte. Catherine Hepburn, Glenn Close, Frances McDormand, Meryl Streep, Marilyn Monroe, Marlon Brando, Amy Adams, Tom Hanks, Kate Blanchett, Jane Fonda, Emma Stone. Tom Hanks. Piditu, jarraian irabaziak. Catherine Hepburn. Lau, honek. Itxaso Mikel. Marlon Brando. Bi Oscar. Emma Stone. Beste barri bat honek? Beñat, Nerea. Iru. Itxaso Mikel. Marilyn Monroe. Zu. Ez zuen irabazi. Irene Aimar. Amy Adams. 6 izendapen saririk ez. Komodina. Komodina. Jane Fonda. Eta planto egiteko aukera edo... Nik planto egingo nuke igual, Pare bat asmatu behar, oker bakarra dagoelako. Pare bat. Ez planto. Bai. Bai. Ba, zuentzat 60 puntu, Glenn Close zegoen Oscar saririk jaso gabe lekuztako. Beñat, Nerea, zeuek abiatuta, bigarren errondan. Egan egin dezaketen hegaztiak dira. Txantxangorria, tukana, lanproia, enara, belea, arranoa, aulatz, irubixarra, traganarrua, kukua, usoa, antxeta. Txantxangorria. Ondo? Itxaso Mikel. Enara. Biskor. Belea. Arranoa. Kukua. Usoa. Bai. Tukana. Azken erantzun zuzena. Antxeta. Bai! 150 puntu Itxaso eta Mikel entzat. Hirugarren erronda, zeuek abiatuko zarete, Itxaso Mikel, zuzenbideko kontzeptuak dira. In absentia habeas corpus, ora pro nobis, lex loci, sine iure, ad aeternam, fiat voluntas tua, ad Efesios nil obstat sui iurus non bisin idem. Hasi, oposak eta berbezkarekin. In absentia. Alegian norbait ez dagoenean. Habeas corpus. Ondo, ezaguna oso. Sine iure. Egoera bateko oinarri juridikorik ez duenean. Itxaso Mikel. Ad aeternam. Eternitate guztirako esan nahi du, literalki bere hortan. Irene Aimar. Ora pro nobis. Hau, Elizan eta... Otoitz gure alde, ora pro nobis. Beñat, Nerea. Iuris. Ez jazta. Segitu behar. Planto edo segi? Planto, jazta. Planto. Ondo ba, berroi puntu. Fiat. Markagailuak 300 punturekin geratu zaizkigu. Irene eta Aimar, Beñat eta Nerea 500 eta 500 Itxasok eta Mikelek. Irene eta Aimar, eskuan azken saiakera bat egin komoina lortu eta borrokan aritu gara.
baina hause, izango da 5. zuen azkena. Finala jokatu dugu, 500 euro irabazi ere bai. Zer moduz bikote? Ondo, guztua. Izan zarete Miluze finak batetik, ze sokatirak izan ditugun, Eta bereziki oso jatorrak, Bueno, saiatu da. Eta argi utzi duzue beste behin Ibarra Belauntza buelta horietan, kastagona dagoela. Oso eskertuta. Ze modu eta pozik. Ondo, guztua. Espero baino asko zobeto, así que oso ondo. Batxalo zaparra da uzuen txatiko eta bidezker. Hau batzuek, Iren eta Ibar! Veteranoak, etxera bidali eta aurrera. Bainatetan erea batetik, do. Baizta? Bai. Ekain. Veteranoak zuek izango zarete, horrerantzean? Ja, presioa, Bai. Pixkanaka. Itxasota Mikel, gaur iritsi eta aurrera. Bai. Helburua pixkanaka betetzen ari gara, ezta? Orain zer datorren? Sokatira. Sokatira. Soka. Epa, zora guztari! Guk esaten badugu... Sofatik ikusten da. Soka, zuek, tira. Hori ingo dugu segituan, ados? Bai, bale. Argitu hori bai, puntuz iritzaretela berdinduta, iritsi berriek erantzun marko dute lehenbiziko galdera. Zuek hasita. Ados? Orain bai. Soka! Hartu leku bat egoazen sokatirara. Demora! Zein herritan galdu zuen Napoleonek azken gudua? Errusian. Waterloon galdu zuen. Zein astegunda zubereraz nesken eguna? Asteazkena. Larun bata da. Nork antzezu zuen instinto basikoa filmeko Catherine Trammell pertsonaia? Sharon Stone. Ondo! Eta ze musika instrumentu jotzeagatik nabarmendu zen Antonio Vivaldi. Bigolina. Ondo. Jarraitu atxotitza, zakur zaunkaria, nekez... Ozkatia. Oso ondo. Zein euskal lurraldetakoa da Ruben Beloki pilotarioia? Gipuzkoa. Nafarra da. Zema da, 187 ken 73. 100... 114 da. Ze izen du etorkizuna iragartzeko karta sortak? Tarota. Nork zuzendu zuen Indiana Jonesen lehen filma? Steven Spielberg. Bikain. Eta zein elfo famatu antzezu zuen Orlando Bloom aktoreak? Legolas. Zein euskal idazlek egin zuen ies espetxetik bozgorailu batean sartuta? Sarrion handia. Ondo. Zein moda aldizkaritako erredaktore burua da berriz? Anna Wintour. Bikain. Zein herrialdetan jaio zen Luciano Pavarotti tenorea? Italian. Eta zemat ordu ditu bisurte bateko otsailaren 29ak? 24. Bai. Ze mendate igaro behar da Oiartzundik Lesakara joateko? Aiakorriak. Aritxulegi diotenez, zein animaliaren esnearekin hartzen zuen bainua Kleopatrak? Bildotxa. Astoa, zein hiritan sortu zen The Clash taldea? Londres. Bai. Nola deitzen zaio patroia doan traineruaren zatiari? Proa? Popa, txopa, zein ez izen ez zen ezaguna Nikolas Ormaetxea idazlea? Lazkao txeki. Horixe, zein elementu kimikoren simboloa da RA? Radio. Eta zei izen du eguraldi mapetan presio bereko puntuak lotzen dituen lerroak? Isobara. Gipuzkoako zein herri da opera baten izenburu? Tolosa. Hernani, zein mendiren gainean dago San Pedro Atxarre baseliza? San Pedro Atxarren dau. Beinatetan erea. Eskartuta galere, Tolosarroi egin dago menaldiagatik eta. Ondo. Finalea zelkatu gaurrez, aurreko finaldiak zeuekin eginda, baina gustara bengo zaret, Oso. Programa osonak egiten oso jator, gure veteranoak izango zaret horrenguen. Ez utxik egin, Ez. Zeuen zaila gozara, Itxasota, Mikel! Bejoan dizuela. Eskerrik asko. Ondo ez da? Oso. Gaur iritsi. Eta finala, eta zakua hortxe ditugu, balez pare? Bai. Zineman eta datu batzuk ondo gogoan ditugu, Mikel? Zineman bai. Bai? A ber. Zakuan zema daukagu? 12.000 euro, gutxo bera. Ne hortxe! Ondo! Horri ibili behar dira. Ondo. 11.000 bederatziehun eta 50 euro. Beste 50 zue jarri, eta 12.000 erresistentzia kaxa hortarako. Hoixe. Bueno, publikoari guazatitxo bat.
Ondo ari dira, eh? Ondo ari dira. Jaso ikastolako lagunak. Bueno, esan dugulako Elizondoko lanbide eskolatik, datoz, Itxaso eta Mikel, eta bestak beste eraikinarekin eta, bueno, kontuak, bastan bitasoko lanbide eskola orain, esaten digu Mikelek, eta dirutxue lortzeko intentzioz. Ba, leku oso nien zauzie, finalean. Ondo, Itxaso Mikel? Ondo. Ondo? Arrasongi. Sartu miluzen, egaletik jokaldi egin, eta aurre hartze eta jagola sartzen duen. A ver. Futbol zale? Izan dakoa, baina bain ja... Zara izan dakoa edo jokalari izan dakoa? Ez, jokalari... Jokalaren kontrakoa zer da, oixe. Pelota jarraitzen dugu, baina futbola. Baina, bueno, ideiaren bat bai. Itxaso Mikel. Ni gutxi, oso gutxi, batez ez esategatik. A ver. Baina, bueno, Mikelengan konfiantza asko. Ondo. Oso ondo. Osa derra da hori. Bai. Itxaso eta Mikel, gaurko finalean. Futbolean, jokalari eta entrenatzaile izan dira lehen mailan. Batzuk bai. Iago Barrasate. Iago Barrasate, nik esan nuke. Joaquín Caparrós. Caparrós, guzti gaitzen. Marcelo Bielsa. Esan nuke ez. Jose Angel Iribar. Iribar entrenatzaile ez da izan. Filip Montanier. Realekoa izan zen, baina... Rapaz Perez. Julian Nagelsmann. Izen horrekin, igual bai. John Benjamin Toshak. Toshak nik uste gaietzen. Toshak Barsako, ustez Barsako garai bateko. Enrique Martín Monreal. Monreal. Hansi Flick. Oen Barsako, igual bai. Arrigo Saki. Saki. Saki jai deik ez, Jose Luis Mendilibar. A ver. Egiaztatu egingo dugu? Amate, Zortzi, akatxe daude. Aldaketak egin ari. Zemena. Zemena, dena galdatu? Bai. Pero, nik esan, a ver, aldatuko jotanak, eta gero ikusi, a ver. Horain badakizue, hiru daudela. Hiru. Ez, esan ez Iago Barrasate baietz. Ba, esan dut, nik Toshak esan nuke baietz, Osa, Iago ez. Toshak bai. Toshak bai, venga, zen gehiago. Eta Flick esan nuke baita ere. A ber, bai ez datu. Moen bat emarko duke. Bat. Akatz bakarra oso ondo? Venga, Mike. Bai, jagoa, jarri. Ezin da egiaztatu ja? Ez, azken. Egin dituzue? Jagoa, bai, mendili baltzeki. Pues nada, espera. Itxaso Mikel, urrezko galdera. Europako Kopa edo Champions League bi aldiz irabazi dute bik denbora. Bi aldiz? Toshak eta... Zubete, Bielsak igual Bielsak, Jagoa, ez ditxi. Ez dakite. Zer moduz? Ni bidea. Imaginatu, baiet esan eta hasieran eta zortzitzeren gaizki. Konpontzen joan gara, Baina, bueno, teknika ondo. Oso gaizki egitea hori ona. Onura daka, bai da. Hoixe, bai. Gero faio bat, osea, bueno. Teknika ondo, baina egiaztatzea hor. Ai! Ja, ez egia. Zortzitik hiru, badakizu hiru. Urrengorako. Itxaso Mikel oso ondo. Hansi Flick, nor da, Mikel? Barsako entrenatzaia, uste. Baiezko eremuan zuzena da? Egun partida jokatu zituen Bayern Munich taldearekin, lemaia. Toshak. Ezaguna, euskaldunentzat. Oso. Bai? Realaren entrenatzaile, errege kopa bat irabazi zuen. Eta Liverpool taldeko aurrelari izan zen. Ez ezko eremuan, Mendilibar. Bai, entrenatzaile honetan ezaguna oso, jokalari modura bigarren mailan jokatu zuen. Horraitzik gainondo Eibarren eta. Pentsa. Pentsa? Iribar. Iribar. Maite zaitu. Iribar.
Iribar txapelduna... Abizena polita da, baina. Iribar txapelduna utxik egiten ez duna, nik euskaratua ikasimen hori bai. Jo, ze berrikus berri. Transmisioa, Jose Angel Iribar Baiezko eremuan, bai? Atletikeko atezain izan eta gero, taldea zuzendu zuen, 86-87an Euskal Selekzioaren entrenatzailera izan da. Montanier, Baiezko eremuan. Realeko entrenatzailea zen. Eta, aurretik, Frantziako lehen mailan atezaina izan zen. Bai ba, da Reala zuzentzen hau arrakazatxo hile zen. Bai. Griezmannen eta garaia. Joaquin Caparrós. Ez ezko eremuan. Entrenatzaile modura ibilbide oparoa izan du. Jokalari modura, 3. mailara iritsi zen. Ondo atletiken, bestak beste. Eta atletiken zebilela, EH1 publizitate ikasketa egiten. Bai zera? Bai. Ze ona? Ze ona? Julian, Nagelsmann, ez ezko eremuan. Inoizko entrenatzaile gaztena da Bundesligan, eta lehen mailara heldu aurretik erretiro hartu zuen belaunak minuta. Bielsa. Bai? Entrenatzaile ezaguna, eta Newells taldeko erdiko atzelari izana, lehen maila. Da, honepe HU filosofia ikasketa egin zituen, atletiken egon zan bitartien. Eman honek, zuzenean. Enrique Martín Monreal, ezaguna egiten zaigu, ez da? Osasuna... Bai, Monreal gazte hori baldin bada, bai. Baiezko eremuan? 80ko hamarkadan jokalari Osasunan, 80ko hamarkadan entrenatzaile. Eta berdinak, Monreal... Iago Barrasate. Monreal bat. Iago ba. Baiezko eremuan? Bai? Bertxotan bai, lehen mailan. Baina jokalari modura, etzen, lehen mailara gerturatu. Eta Arrigo Saki, hau ere ez, entrenatzaile hona baina, dena ere ezin. Hortxe, egin beharreko aldaketa hori, batera egon garrelako, bira geratu gara, 450 euro, Itxaso Mikel Osondo, eta horrezko galderan 1000 euro irabazteko aukera. Europako Kopa edo Champions League 2 aldiz irabazi dute pik galdetu dugu. Aukeren artean, Tosak. Bai? Ondo, eta ipatu dugu, Liverpoolen aritua dela, 70ko hamarkadan txapeldunen liga irabazi zituen, bai? Itxaso eta Mikel! 450 euro. Osondo. Ondo, donaziorako osondo dau. Mila asko zabeto. Oi, edurki. Ez zegoentzat zio zer, Rafaritxu bat edo? Bai. Bai, ez da. Bai. Lanak egitearren. Komisio txiki bat. Lanak egitearren. Itxaso eta Mikel, 1000 luzera iritsi, finala jokatu 450 euro eskuratu. Lortuko dugu, porrozko galdera? Bielsa zuzena da. Arrigo Sakiren, egoen alpatzuek! Borobiltzea falta, baina saio bikaina. Eta lehenbiziko gainera, Itxaso eta Mikel, 450 zuenak. Hurrengo saiorako txartela ere bai. Bikain. Etxekue!